Euskadi Irratian, Faktoria. 8 minutu goizeko 9 izateko eta gaur gurekin Faktorian gonbidatu dugu Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea. Aizpuru andrea, egunon, ongi etorri. Egunon. Maiatzaren 28ko hauteskundeen kanpaina hasteko astebete falta da, gaur 8 kanpaina betean izango gara. Inpresioa daukagu, kanpaina honetan, udal eta foru hauteskundeak izan da ere, Madrilgo kongresuan hartutako neurriek asko eragingo dutela eta markatuta datorrela neurri batean kanpaina hango erabakiekin. Ez dauka horrek arriskua fokua tokian tokiko gaietan baino estatu mailako agendarekin berdintzekoa? Bueno, ez zait iruitzen, batez ere gaiari lotzen bagera, ez? Kontua da, azken legea onartu dena, etxe bizitza legea izan dena, eta hau arazo larri badela, ez? Eta nik uste fokoa hor balin badago ez da inbeste Madrildik datorrelako, baizik eta etxe bizitzaren arazo larri badela, ez? Eta horregatik handagola fokoa eta interesa piztu duela, ze azken finean eguneroko gauzak dira, ez? Inporta zaizkigunak eta inporta zaizkionak herritarrai. Etxe bizitza legearen inguruko irakurketa desberdinak bihurtuta daude eztabaidagai alderdien artean, zuen ikuspuntutik eta praktikora joan da. Zehatz esan da, gaur egun Euskal Herrian etxe bat ordaindu ezin da dabilenari, zertan erraztuko dio lege honek etxe bizitzarako eskubide hori gauzatu ahal izatea? Bueno, topea jartzen dira, alokairuen topeak, hainbat neurri ahalbidetzen ditu, nolabait esan dezuna, etxe bizitzarena eskubide bat izateko eta ez negozio bat, ez? Orain arte etxe bizitza politika guztiak negozioaren baitan zeuden eta inoiz ere ez da kontutan euki, eskubide hori eskubidea dela herritarrena eta hori dela babestu beharrekoa, ez? Lege honek egiten duena da ahalbidetu guzti hori eta alde horretatik aukerak irekitzen ditu eta onurak ekarri ditzazke jendearengan batez ere eta azken finean hori da inporta duena. Gune tentsionatuak izendatuko dira lege honen arabera eta bertan aukera egongo da mugak jartzeko prezioei. Legea onartutakoan esate baterako Donostia gune tentsionatu izendatzeko aukera egongo da, udal batzak atzo horretan adostasuna eman zuen gehiengoak, baina esate baterako Donostian etxe bizitza garestitzearen arazoetako bat etxe bizitza turistikoa dira eta lege honek ez dio horri heltzen. Bai, lege honek ez dio horri heltzen, bere baitan hartu behar ez duelako, hau da, hori beste lege batek arautzen du, Ley de Arrendamientos Urbanos edo, eta gainera hori etxe bizitza turistikoen arazo badena, hori udalek arautu behar dute, eta eskumena udalena da, beraz, eta, bueno, nik dakidanez, bai Bilbon, bai Donostian, arautu dira, beraz jarraipen bat egin dezakete eta ez dauka zer ikustekorik lege honekin etxe bizitza legearekin. Hala ez dijo hor. Asko dira higiezinan alorretik diotenak etxe jabei ziurgabetasuna eragiten diela lege honek eta merkatuan dauden etxe kopurua murriztea ekarriko duela horrek. Bigarren etxe bizitza bat duenak edo herentzian etxe bizitza bat jasotzen duenak ez duela hori merkatuan jarriko. Bueno, ez zait iruditzen horrela denik, olako abantaila batzuk ere ekartzen ditu. Legeak pisua alokatzen duenari eta bueno, azken egun hauetan horrelako argudioak erabili dira, baina uste bertan bera geratu direla, ez da egia eta ez da murriztuko horregatik, ez? Honek egingo duena da prezioak nolabait kontenitu. Horrek eragina izango du bai hiriburuetan, bai inguruetan ere. Inguruetako herriak ere horrelako efekto domino bat egoten da, hiriburuan izugarrizko prezioak daude eta ondorengo gerriko guztia igo egiten dira prezioak, hau da. Etengabe mantendu den zerbait da eta bueno, bai atzo Donostian hori onartu zen alokairuen prezioa murrizteko edo topea jartzeko tensionatutako hiri badelako. Gipuzkoa oso esango nukenik, ia, tensionatuta dagoela alde horretatik, eta Euskal Herria Bilduren ekimenez aurkeztu zen, eta ondo dago, ez? Nik uste gainera ere hainbatentzat harridura sortu zuela, ez? Eneko Goia alkateak horrei baietza ematea, PNV-ek edo EAJ-ak beraldetik nolabaiteko oztopoa jartzen ari den bitartean, ez, lege honi. Bueno, azken finean izango da
errealitateari begiratzen zaionean eta so egin behar diozunean eta kontutan hartu behar duzunean, ba beste erremerioek ez duzula, ez? Ba neurri hoiek hartzeko. Nolabait erkidegoen jarduteko modua baldintzatuko du lege honek? Berez, etxe bizitza eskumena erkidegoena delako, EAJ-ak aipatu duzu, ez duela ontzat ematen lege hau, hain zuzen ere eskumenen inbazio bat ikusten duelako, erkidegoen jarduteko modua nolabait baldintzatuko du? Baldintzatu izan daiteke onerako eta txarrerako, edozein kasutan honek ez du ezer ezertara behartzen lege honek, ze guk kontu handiarekin begiratu dugu hori, landu egin dugu gobernuarekin hasieratik. Aurkeztu zen legeak egia da eskumenen urraketa planteatzen zuela, baina erabat nolabait esateko orraztu egin dugu guzti hori RCek eta Euskal Herria Bilduk egindako lanari esker eta gaur egun jatorriz zegoen alegean eta gaur egun dagoenak ez du zer ikustekorik, esango nuke ez da artikulu bakar bat ere legearenak ez dala gelditu modifikazio hori gabe. Hau da, dana erabat aldatu da. Beraz, alde horretatik ez dago arazorik gure ustez eta kompetentzi. Eta gero, bueno, ez dakit kompetentzia asunto honetan edo eztabaida honetan EAJ jarri du eztabaida gai baita ere esaten du kompetentzi guztiak gureak zirela orain arte eta lege honek murriztu egiten dituztela, ez da egia, ze, bueno, ez dakit horrek gainera hori egia balitz 36 urte da EAJ-ak gobernatzen ari dela, ez? Hori egia izango balitz, zergatik ez dute ezer egin alokairuen prezioak mugatzeko denbora guzti honetan, ez? 36 urte hauetan. Orduan, kontraesan etengabekoak planteatzen ari dira mai gainean. Kontua da, eskumenen inbazioarena, EAJ-ak soilik, ez? Zuengandik gertuago dagoen BNG-ak ere esan duela, KUP-ek ere aipatu du, eta ezezkoa eman diote lege honi. Bai, baina beste arrazoi batzungatik, hau da. Esan zuten, baina aipamen, kongresuan aipamen oso lausotua egin zuten kompetentzia arazoei, bai, BNG-ak eta baita KUP-ek ere. KUP-ek zehazki esan zuen, gobernu honek onartzen dituen legeetan sistematikoa dela eskumenen inbazioa. Bai, hori orokorrean esan zuen eta egia da. Egia da, zen Madrildik datozen lege guztia kompetentzia arazoak planteatzen dituzte. Etengabe, danak orrazten dira, aurrera dihoaztenak, kirolegea adibidez baita ere, bazuen orraztu zen. Horrela da, etengabeko jokuan gaude eta egia da Madrildik datorrena, ba beti begiratu behar dela autogobernuaren ikuspegitik gutxienez daukaguna murriztu ez daitenez. Espainiako gobernuak aurrera atera nahi dituen legeetan premia du, hainbat alderdiren babes horretarako, batzuk zuekin ateratzen ditu, beste batzuk EAJ-arekin, zuen arteko leia eragiten du horrek, eta leia horretan nor eraginkorrago izan horrekin ari zarete hauteskundeetara eraginkorrago bezala aurkeztu nahian. Bueno, gure aldetik ez, gure lanaren espiritua edo horrela deitu balin bazaio, behar bazaio, beste bada, guk lege bat hartzen dugunean edukinari begiratzen diogu eta Euskal Herritarren alde egiten dugu, hau da, hau ona da edo txarra da herritarrentzat. Eta hori da pixka bat gu jartzen dugun eskema eta aplikatzen duguna. Pedro Sánchezek dena den, adierazia du EAJ-arekiko duela lehentasunezko harremana eta ezin dela hori alderatu zuekin duen harremanarekin. Sentitzen duzue hori gutxiespen gisa? Ez da gutxiek ere, gainera gure asmoa ez da preferentziarak edo lehentasunezkoak izatea. Guke errespetoa eskatzen dugu, errespetoa nik uste irabazi dugula eta gaien arabera egiten dugu lan eta baietz esaten dugunean bai da, ezetz esaten dugunean ezetz izaten da eta beti ere esate dizut gauzak aztertzen ditugu edo baloratzen ditugu ba izango dituzten ondorioen arabera eta herritarren alde egiten duten arabera, bai edo ez, hori izaten da gurea.
eta hortik aurrea lehentasunak ba neri benetan ba ajola gutxi. Dena den naiz eta hainbat neurri aurrera ateratzeko erakunde desberdinetan, ez soilik Espainiako gobernua, Nafarroako gobernuaren bai edo Euskal Autonomia Erkidegoan hainbat udalerritan sozialistak gidatzen ari direnean, naiz eta akordio puntualak lortu, akordio sakonagoetarako edota elkarrekin gobernua partekatzeko ez dutela asmorik sozialistek etengabe agerian uzten dute. Horrek EH Bilduren gobernatzeko aukerak mugatzen ditu. Ez zait iruditzen. EH Bilduren aukera gobernatzeko baditu eta ikusiko da hauteskunde hauetan ere. Nik uste dut seriotasuna eta konfiantza osoa dugula. Nik uste lan oso txukuna egin dugula herrietan eta hiriburuetan. Horretaz ari naiz batez ere, ze datozen hauteskundeak hoiek izango dira. Eta nolabaiteko trajektoria badugula, herri guztietan eta gobernatzen ari garen herri guztietan eta nolabait esateko horren buelta jasoko dugula hauteskunde hauetan, ez? Lan ondo lan egitaren fruituak jasoko ditugula uste dut eta hemen ustelkeria kasurik ez daukagu, herritarrekin lan egiten dugu, erak ere politika nola egiten den garrantzia du eta nik uste dut horren jabe bagerala eta herritarrek babesten duela eta pozik daudela, ez? Orduan, bueno, aukera batzuk badaude eta nik uste dut aurrera egingo dugula eta nik konfiantza osoa dut oso emaitza onak aterako ditugula. Azken finean ez talako bakarrik emaitza onak ateratzea edo plaza batzuk irabaztea, ez? Kontua da ze politikak aplikatzen diren eta herritarren aldeko politikak egitea eta hortan nik uste dut trajektoria luze eta oparoa dugula. Estatu mailan badago ikusgina zer gertatuko den maiatzaren 28ko hauteskunde horietan eta eskuinak orain PSOEren esku dauden esparru batzuetan botererik berreskuratuko ote duen. Hori gertatzen baldin bada, legealdiaren azken txampa baldintzatuko du, Sánchezen zikloaren gainbera baten lehenengo urratsa izan daiteke hori. Bueno, esaten dute, ez, munizipalak beti eren olabiteko antesala bat edo izaten diala, ba, ondoren datozen hauteskundei begira. Ikusiko dugu, ez dakit hainbeste baldintzatuko duten, egia da, hainbat tokietan, hainbat komunitate autonomotan ze gertatzen den izango duela eragina, seguru aski. Porrota, PSOEren porrota konsideratu dezaken zerbait etorri daitekeela. Hainbesterako ez nuke esango, baino beti dauka eragina, ez? Hauteskunde batzutan ba emaitza onak lortzen balin badituzu, ba nolabaiteko txanpaina jarrita zaude hurrengoetarako, ez? Baina bueno, ikusi behar. Gauzak ez dira hain matematikoak eta nik uste gero eta gutxiago direla, ez? PSOEren ezkerretara dagoen espazioa elkar ulertzeko zailtasun handiekin dago. Uneotan Unidas Podemosen talde parlamentarioan daudenak Sumarren joango ote diren eta Podemos hor egongo ote den oraindik ere airean dago. Ikusi duzu elkarrekin aurkezteko gerturatzerik izan ote den euren artean? Nik uste behartuta daudela horrela izatea, bestela ez batak eta ez besteek ez dute irten biderik. Nolait esateko kondenatuta daudela, adostea eta elkarrekin joatea. Eta nik espero dut horrela gertatzea, eta uste ez daukatela beste irten biderik, beraz azken momentuan bada ere, nik konfiantza osoa dute egingo dutela, ze bestela, bueno. Guztio pairatuko dugu batez ere beraiek eta izango litzateke gerora begira, etorkizunari begira, ba historikoki oso txarra izango litzateken egoera bat eta ondoriak batez ere Espainiako ezkerrarentzat izango lirateke. Txarrak eta urte desenterako, esango nuke. Usansolo Bizkaiko 113. herri bihurtuta dago, bartosatu da, udala kudeatuko duen, behin-behinean kudeatuko duen gestora hori, eta orain kezka da, herri entitateen erregistroan inskribatzerakoan arazorik topatuko ote duten, besteak beste estatuko abokatutzat, elegiteare jarrita daukalako. Badago tarterik honi buruz Espainiako gobernuarekin hitz egiteko, saiakerarik egin duzue, egingo duzue? Ba bai, hor lege bat aldatu beharko litzateke, 5.000-tik berako biztanleak dituzten herri auzoak edo auzo herriak beraien eskubidea bermatzeko, ze azken finean herritarrek nahi balin badute beste modu batetara plantua eta bizimoduan ikustet errespetatu egin behar dela.
badago aukera bat eta badago saiakera bat ere, herri plataformak eskatuta. Eta bera zuzendu zen, Galdakaoko herri plataforma Usansoloaren aldeko herri plataforma zuzendu zitzaigun, guri EAJ-ari eta baita Unidas Podemosi, zerbait egin dezagun Madrilen gai honen inguruan eta lanean ari gara eta segurazki datorren astean ekimenen baten berri izango duzue. Eta ekimena izango da, lege aldatzeko proposamen bat? Bai, eske legea da, legea eta orduan lege hori nola aldatu edo zertan hortan izketan ari gara hiru alderdiok eta eramango dugu. Alderdi sozialista irekita egon daiteke, holako zerbaitetara? Ikusiko dugu, tanteatu behar da, badirudi, hemen ez dago, alde ez da posizionatu alde Galdakaoko udaletxean, ikusiko dugu gaia aurrera eramaten dugunean, gusaiatuko gara, behintzate. Demokrazia da eta herritarren eskubideak dira azkenian eta ia aintzat hartzen den, saiatuko gara. Aste honetan bete dira bestalde 5 urte eta desegin zela eta izan dira aste honetan eskariak zuei begira egindako min bidegabearen aitortza egitea dagokizuela diotenak. EH Bilduk urratsik emateko baduela sentitzen du, eman beharrekoak emanak daude. Guk bide luze bat egin dugu, luzea eta zabala, esango nuke gainera, ez? Eta sakona ere. Hau da, hiru dimensiotako bidea usteet pasa dugula. Eta aurrera begira egin behar dugu eta ba besteek ere hori kontutan hartu beharko luteke, ez? Hemen elkarbizitzaren arloan pausoak emateko denok eman behar ditugu pausoak, noski denok, baino denok berriro esaten dut, ez? Eta bide badago egiteko eta egin beharrekoa da. Memoria demokratikoaren legea indarrean sartu zenetik lehenengo memoria gune izendatu dute Gernikan, Gernikako juntetxea, eta arrabotsa sortu du besteak beste Espainiako ministerioak hori aldizkari ofizialean argitartu ondorenean jakin duelako Gernikako herriak eta batzar nagusiek eurek. Ze balorazio egiten duzu horren inguruan? Bueno, ez da ondo, impresentablea da. Horrela ezin dira gauzak egin eta ezinezkoa da inolako komunikaziorik gabe, boletinetik enteratzea. Ez dago ondo eta pentsatzen dut konturatuko ziala, baina egia da Madrid eta Espainiako burutazio hoietan batzutan prestinditu egiten dutela zer ingurunearekin, ez? Eta orduan aurrera egiten dugu, lege badugu eta guk egiten dugu nahi duguna ezin da horrela jokatu. Hizkuntza eskubideekin lotuta eta administrazioan euskararen normalizazioarekin lotuta aste honetan jakin dugu beste epai bat egon dela, lan eskaintza publiko batean euskararen bebi eskakizuna ontzat eman ez duena, kasu honetan Erandioko udaletxeko udaltzain baten kasuan. Badago modurik diputatuen kongresutik eta lege maila blindatzeko? Usteet hemen egin behar dela lan hori, ez da inbeste, Madrilen zer egiten den, ez dago erlazio zuzenik hor. Egia da, aparatu judizial badagoela, eta atzera pausoak ematen ari direla hemen, hor irabazita zegoen hainbat eremu, atzera pausoan sartu gaituztela, eta kezkagarria dela oso, ez? Eta hauek bai direla, ezakit, estatu itunak eta horrela hainbatetan herri itunak eta markatzen direnean eta hitz egiten direnean euskararena guztioi kezkatu behar gaituen gaia dela. Eta ze hemen ematen diren atzera pauso hauek benetan direla batzutan atzera pauso bat baino gehiago, metroak eta metroak atzeratzea, ez? Eta usteet hau gai badela gai bat guztion artean lantzeko eta serioski planteatzeko. Badago, hartu emanik, estatu mailan eta kongresuan alderdien artean honen inguruan. Ja, baina eske iruditzait gai hau dela hemen Euskal Herrian egin behar denan, ezer gutxi egin dezakegu hemen egin behar den lana da. Baina euskararena bezala kataluniarekin edo galeroarekin loturiko antzeko jarrerak egon daitezke, eta agian estatu mailan beste hizkuntza gutxitu batzuek Katalunian dute arazo berdina eta izan dute eta ikamika hundiak, baina batez ere han eman dira kongresura ezer gutxi iritsi da gai horren inguruan. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Zuei, eskerrik asko. 9 jo berri dira.